Emakume hau kondesa den Ainuke da. Eta hau bere alaba Pilutxi. Neska hau Ainoa da. Pilutxi oso alferra zen eta goxokizalea. Etxeko landenak Ainoak egin behar izaten zituen. Oh, nire zapatak garbitu. Beltza zaude, marizikin bazara. Atea da, ireki. Erregearen aguazila sartu zen eskutitza batekin. Gaur, dantza bat dago palazioan, etorri. Printzearekin dantza egingo duzu. Ama eta alaba gauzak prestatzen hasi ziren. Arropak, zapatak, burukoak, denetik. Bai polita zaudela. Printzea xoratuta geldituko da. Goazen. Eta ni? Zu marizikin bazara. Hau dena jasotzera. Entzun? Eta komuna garbitzera. Entzun? Eta dena plantxatzera. Entzun? Goazen. Kondesa eta Pilutxi dantzara joan ziren. Ainoa oso triste gelditu zen. Ainoa, Nor zara zu? maitagarri bat naiz. Oso zintzoa zarelako lagundu egingo dizut erregearen dantzara joateko. Begira aulki hori. Begira maila. Zoaz dantzara, baina entzun ongi, gaueko 12etan nire erregali hauek desegin egingo dira. Horregatik, 12etan hemen egon etxean. Agur, Ainoa, eta ona izan. Ainoa oso dotore jantzi zen. Oso apain. Eta korrika palaziora joan zen. Palazioan erregearen semea Pilutxirekin dantzatzen zegoen. Ainoa sartzean, printzea txoratuta gelditu zen.
Ainhoa eta printzea gau osoan dantzan aritu ziren. Zer ordu da? 12 oraintxe. Neska! Neska horren zapata. Galdu egin du. Bai zapata txikia. Ainhoa korrika bere etxera joan zen, eta zapata gorde zuen. Gero, ama eta Pilutxi itzuli ziren. Zer modu zibilizarete? Osongi, printzeak Pilutxirekin dantzari du gau osoan. Benetan? Benetan, ziur aski berarekin ezkonduko da. La la la, la la la, la la la. Ainhoa? Atea, Ainhoa? Hurrengo egunean, berriro aguazila etorri zen. Atzo palazioan neska batek zapata galdu zuen. Printzea neska horrekin ezkonduko da. Hemen bizi alda? Bai, hemen bizi da. Pilutxi, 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 Pilutxi. Aguazilak Pilutxiri zapata probatu zion. Ez da sartzen! Bultza! Ez da sartzen! Bultza! Bultza! Hanka hundia da, zapata txikia, ez da zurea. Beste neskaren bat bizi alda hemen? Ez, Pilutxi bakarrik. Orduan, agur. Agur. Beste neska bat, eseri. Ez, honi ez, Marizekin bat da. Alde, eseri. Ea, hanka, mesedez. Eta zapata sartu egiten zen. Eta bestea ere bai. Printzea eta Ainhoa elkarrekin ezkondu ziren. Eta haur asko izan zituzten. Eta beti zoriontsu bizitu ziren.